Badakizu unibertsitateko ikasleen 142 galduta sentitzen dela lana bilatzean? Eta ikasleen 161ek uste duela zaila eta hundiegia dela lan munduan sartzeko pausoa? Eta zuk, baduzu zalantzarik zure etorkizunari buruz? Nafarroako Unibertsitate Publikoko Lan Orientazioko Zerbitzuak programa berri bat jarri du zure eskura. Profesionalen talde batek banabanako aholkuak ematen dizkizu zure proiektu profesionala defini dezazun eta arrakastaz has zaitezen lana bilatzen. Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasle eta egresatuentzako doako programa bat da. Bi parte ditu eta aukera duzu parte bakar bat edo biak egiteko. Diseinatu zure proiektu profesionala. Ezagutezazu zeure burua eta prestatu ekintza plan bat nahi duzun enplegua lortzeko. Plan horrek enplegua bilatzeko prozesua antolatzen eta erabaki koherenteak hartzen lagunduko dizu. Lantegiak. 5 lantegi eskaintzen dizkizugu lan merkatuan sartzen lagunduko dizuten tresnak lantzeko, modu presentzialean edo online egin ditzakezu. Lagunduko dizugu pieza bakoitza bere tokian jartzen, eman izena.